Gaurtik aurrera euskara, katalana eta galegoa erabili ahalko dira Espainiako Kongresuan eta gaztelaniazko itzulpen sistema antolatuko dute horretarako behin-behinean. Francina Armengol, Kongresuko presidenteak hartutako konpromisoak ireki dio bidea gaurko saioari. Kargu hartu zuenean adierazi baitzuen Espainiako hizkuntzako ofizialak Kongresuan erabili ahalko zirela. Zehazki alderdi sobiranista katalanek Armengolen hautagaitza babesteko baldintza gisa jarri zuten euskaraz, katalanez eta galizieraz egin ahal izatea Kongresuan. Ordea, gaiaren inguruan bozkatu gabe amaitu da Europako Batasuneko Kontseiluan egin duten bilera. Han aztertzekoak ziren Espainiako gobernuak euskara, katalana eta galiziera Europako Batasunean ofizialtzeko egindako eskabidea, baina elkartu diren atzerri ministroek gaia aztertzeko denbora gehiago behar dutela esan dute. Bilerak 40 minutu eskas iraunditu eta 20 ordezkari inguruk hartu dute hitzan. Kontseiluak kontuan hartu ditu haien zalantzak eta esan du gaia berriz aztertuko dutela aurreragoko bilera batean datarik zehaztu gabe. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da astearteko berriei heltzeko unea. Laster helduko diegu euskararen bueltakoei berriz, lehenago baina bada beste lerrobururik. Eudeleko euskal udalerrietako herritarrak udal horien izateko arrazoia direla esanez abiatu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalak elkartzen dituen erakundeko presidente berri Ester Apraizek bere hitzaldian kargua hartzean. Gaur Donostian egindako batzar nagusian Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiaren lekuko hartu du Apraizek datozen 4 urteetarako. Tabakaleran egindako batzarrean Ester Apraiz aho batez hautatu dute Eudeleko elkartu izateko. Nagore Alkorta Azpeitiko alkatea eta Jose Antonio Santano hiru alkate izango dira halaber Eudeleko lehendakari ordeak. Biek ala biek beste agintaldi bat egingo dute elkarte buru orde gisa. Udalerrientzat sor daitezkeen aukera guztiak aprobetxatzeko Apraizek 3 proposamen egin ditu bere hitzaldian. Lehenik udalgintza feminista baten aldeko apustua egitea. Horrez gain, herritarrekiko konfiantzazko zubiak eraikitzea proposatu du eta 3. lankidetza instituzionala bultzatu nahiko luke bere agintaldian Apraizek. Energia berriztagarriak izpide itsas energia eolikoa ekoizteko Euskal Herriko lehen aerosorgailu flotatzailea martxan da dagoeneko eta argindarra sortzen ari daia da. Demosat izena du haizerrotak eta prototipo batez ari gara plataformaren funtzionamenduari eta ingurugiroan duen eraginari buruzko datuak bilduko ditu 2 urtez gainera. Iñigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Beste behin ere, zientziak ematen dizkigu behar ditugun erantzunak. Zientziak eta teknologiak egungo beharrei erantzuna ematen dizki etorkizun oparoa bermatu ahal izateko. Honek, zalantzarik gabe, gure bizitza kalitatean zuzeneko eragina izango du. Horrez gain, Jaurlaritzak eskola garraioko zerbitzurik ez da arintzeko ezohiko laguntzak onartu dituen. Justu hezkuntza sailak €1.000.000 bideratu ditu diru laguntza hauetarako Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua. Kopuru hori bizilekutik ikastetxera duten distantziaren arabera zehaztuko da eta beste zenbait faktore ere aintzat hartuta, hala nola ikastetxearen ordutegia edo ikasleak eskolako jantokia erabiltzen duen ala ez. Bestaldetik urte hasierako jaiotzei eta heriotzei buruzko datuak argitaratu ditu Eustatek eta horien arabera jaiotza baino heriotza gehiago izan dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eustatek argitaratutako datuen arabera 2023ko lehen 3 hilekoan jaiotzak gutxitu egin dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Joan den urteko garai berarekin alderatuta 5,6 egin dute bera, hain zuzen ere 3.113 haur jaio baitira. Era berean heriotzek ere bera egin dute 2023ko urtarrilean, otsailean eta martxoan 6.207 pertsona hil ziren aurreko urteko aldi berean baino 3,6 gutxiago. Hortaz, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hazkunde vegetatiboa negatiboa izan da. Izan ere, 3 lurraldetan galdu da populazioa. Bizkaian 1.701 pertsona, Gipuzkoan 1.094 eta Araban 309.
Galder Barbado eta Aitor Zelaia Gazteen aldeko elkartasun oihuak ozen entzun ziren atzo Araban. Ankerkeriari stop plataformak deituta 100 lagunek bat egin zuten arratsaldean bi gazteren aurkako espetxeratzea aginduak salatzeko Agurainen, Amurrion eta Gasteizen deitutako elkarretaratzeekin. Ostiral arratsaldean egindako premiazko agerraldi batean ankerkeriari stop plataformak jakinarazi zuen espetxeratzeko agindua jaso dutela bi gazteek. Agindua jasotan 10 eguneko epea dute borondatez espetxeratzeko. Bestela atxilotze agindua martxan jarriko du Espainiako Auzitegi Gorenak maiatzean berretsitako 4 urteko espetxe zigorra betearazteko. Auzitegi Nazionalak 2021 ezarri zien zigorra armak eta munizioak gordetzea egotzita. Honekin lan gatazketara salto, ekaineko greba egunek izan zuten arrakasta eta Bizkaiko ostalaritza elkartaren jarrera ikusita, ostalaritzako langileak grebara deitu dituzte, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGTek greba deialdi berriak urriaren 4-ako, 11-erako eta 12-erako dira, eta horrez gain irailaren 26-an elkarretaratzera deitu dute Bizkaiko ostalaritza elkartaren egoitza aurrean goizeko 11-etan. Iñigo Alonso, LAB sindikatuko kidea. Joan den urteko testu inguruan, bai patronalak botatzen zuela nola energia kontsumoak, jatekoak nola gora egiten zuten eta hori erreperkutitu behar zuten. Bueno, esan beharra dago kosteak igo direla 6aren inguruan, 5,9, baina prezioen igoera 9,3 izan da. Eta hori aintzat hartuz, soldatak ez direla 0 igo. Beraz, kontu argia da eta gure ustetan langileen kontura irabazi marginak handitzen dauz. Eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz nazioartera begira Lampedusak gainezka egin ostean Italiak etorkinen kontrako jarrera gogortu du. Migratzaileak atxikitzeko epea luzatu du Erromak eta atxilotze zentro gehiago eraikiko dituela jakinarazi du von der Leyenek uhartera egindako bisitaren biharamunean. Honekin lerroburuak aipatuta heldu diezaiogun eguneko argazkiari euskara, katalana eta galegoa erabiliko dituzte gaurtik aurrera kongresuan. Gaurkoa izan da lehenbiziko plenoa eta Jose Ramon Gomez Besteiro, PSOEko diputatuak hartu du hitza, galegoz eta gaztelaniaz. Bera izan da beraz, zuzeneko itzulpengintza zerbitzua erabili duen lehenbiziko diputatua. Garbi adierazi du kongresuko araudian ez dagoela jasota gaztelania izango dela bertan erabiliko den hizkuntza bakarra, eta ez duela debekatzen bestelako hizkuntzen erabilera. Gomezen solasaldia moztu du Voxek eta jarraian gelatik irten dira. Buenos días, bon día, eguno. Una doble honra. Es una doble honra. Ya que me permite estrenar el sistema de interpretación simultánea en la que es mi lengua materna. Bueno, ven cómo no es tan malo esto de hablar en otras lenguas que rompemos a la derecha. Yo avui aquí parlaré en català, primer perquè puc, gràcies a l'escola catalana. Egunon, buenos días. Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugu. Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugu. Hau izan da, eta jarraitzen du izaten euskaldunon helburua.
Hau da, Euskal Herritarron gehiengo zabalak, euskalgintzak eta eragile sozial, sindikal eta politikoek partekatzen dugun helburu argia. Ordea aurreatu bezala hizkuntzen ofizialtzaren gaineko erabakia atzeratu du Europako Batasunak. El multilingüismo es uno de los objetivos y de los valores de la Unión Europea y así lo señala el artículo 3 de los tratados, que indica que debe promoverse y protegerse. Basque Country. Euskara milaka jenderen hizkuntza, Europan ofizial izatea urrats bat litzateke gure oinarrizko eskubideak, gure giza eskubideak aipatu ditu. Elsak horiek betetzeko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Bide bat dela euskaldunok gure lurraldean, Euskal Herrian bizi dugun egoera zuzentzeko. Izan ere, euskara ofiziala Euskal Herriko zati batean baino ez da. Eta ofiziala den eremuan ere, ofizialtasun hori oso prekarioa da. Beti dagoelako Espainiako estatuko muineko instituzioen erabakien menpe. Politika arlora saltoa aipatu lerroburuetan ere ehunka lagunek babesa agertu diete Barbado eta Zelaiari. Espetxatze aginduen aurka protesta egin dute Amurrion, Agurainen eta Gasteizen. Aldiz, deialdi nagusia irailaren 30erako egin dute manifestazioa egingo baitute Gasteizen. Dagokiguna berreskuratzeko eta kateak apurtzeko garaia da. Gure arbasoak bezala beti altatuko gara. Euskal Herria, fasismoaren infernua. Euskal Herria, aurrera. Euskal Herria, fasismoaren infernua. Euskal Herria, aurrera. Gaizlatuta berriz de Mossad, haize errota flotagarria argindarra sortzen ari daia da. Udan arbeok azalduko dugu jarraian zertan den prototipoa. Abian da Euskal Herriko itsas energia eolikoaren ekoizpenaren hasiera. Energiarekiko daukagun menpekotasuna erabatekoa da gaur egun, eta bizitzeko beharrezkotza du gainera. Energia trantsizioan berriztagarri bultzada ematen ari dira zenbait herrialde, eta horra Euskal Herria. Bizkaian Armintzako kostaldetik 2000ra itsas energia eolikoa ekoizteko lehen haize errota flotatzaile jarri dute, eta dagoeneko argindarra sortzen ari da. De Mossad izena du haize errotak eta prototipo batez ari gara. Plataformaren funtzionamenduari eta ingurugiroan duen eraginari buruzko datuak bilduko ditu 2 urtez. Zientzia, teknologia eta berrikuntza babesteko sustatutako ekimen estrategikoen baitan kokatzen da de Mossad proiektua, trantsizio energetikoari eta klimatikoari lotuta. Beste behin ere, zientziak ematen dizkigu behar ditugun erantzunak. Zientziak eta teknologiak egungo beharrei erantzuna ematen dizki etorkizun oparoa bermatu ahal izateko. Honek, zalantzarik gabe, gure bizitza kalitatean zuzeneko eragina izango du. Lehendakariak energia berriztagarrien aldeko apustua berretsi du. Energia berriztagarrien aldeko apustuak ez du atzerako biderik. De Mossad proiektu pilotu bada, sarera konektatutako lehen itsas aerosorgailu flotatzailea, 2000 etxe ingururi elektrizitatea emango diena.
Helburua da datuak biltzea eta eraikuntza eragiketa eta mantentze lanak bezalako alderdiei buruzko benetako ezagutza eskuratzea. 2 urtez martxan egongo da energia sortzen. Eta energia izpide erregaien prezioa asko ari da garestitzen Euskal Herrian bai hegoaldean eta bai iparraldean Frantziako gobernua eta energia enpresa handiak hainbat neurri ari dira hartzen eskaria asko gutxitu ez dadin eta Frantziako ekonomia ministroaren txandan izan zen. Atzo izan ere, ministroak iragarri du abenduaren batetik aurrera ipar Euskal Herriko eta Frantziako gasolindegiek ekoizpen kostuak baino merkeago saldu ahalko dutela erregaian. Ekonomia ministroa baino lehen larun batean Elisabeth Borne lehen ministroak neurria iragarri zuen eta behin-behinekoa izango dela adierazi zuen Frantzian 1973tik debekatua baitago edozein ondasunen prezioa ekoizpen kostuak baino merkeagoa izatea. Hala neurri hori aurrera ateratzeko legea aldatu beharko da eta Frantziako asambleak baiezkoa emanez gero abenduaren batean sartuko da indarrean. Batez beste ipar Euskal Herriko gasolindegietan gasoilo litro bakoitzak bat kakotx 94 euroko prezioa zuen atzon eta 95 gasolinaren litroak berriz bat kakotx 91 eurokoa. Ostera Euskal Irrekoa eta Nafarrako abiadura handiko trena Gasteizen elkartzeko asmoa berretsi du Adifek. Gasteizko hirigintza planaren zuzenketa batean udalari esan dio eremu bat gorde behar duela lan hori egiteko, gainera Ezkio itsasoko aukera baino hobetzat jo du. 2024ko ekaina baino lehen erabaki behar duten Nafarroko abiadura handiko trena eta Euskal Irrekoa nondik lotu. Gasteiztik edota Ezkio itsasotik. Luze daramate bietako zein aukeratu nahian. Espainiako gobernuak Gasteizko aukeraren alde egin du. Aukera hori litzateke Iruña eta Gasteiz sakanatik barrena lotzea. Ezkio itsasoko aukeraren aldean 3 aldiz merkeagoa litzateke, 700 milioi euro inguru. Gipuzkoako aukerak 2000 milioi euroko aurrekontua baitu. Gainera Espainiak tinko eusten dio alternatiba horri. Ekainen Gasteizko udalari helarezitako dokumentu baten arabera, Adifek Espainiako Garraio Ministerioaren trenbide azpiegituretarako kudeatzaileak hainbat zuzenketa egin baitzizkion Gasteizko udalaren hirigintza plan proposamenari. Adifek udalari gogoratu dio teknikoki Gasteizko alternatiba horrek izan duela baloraziorik onena Euskal Herriko eta Nafarrako korridorea lotzeko. Beraz, ohartarazi dio hirigintza plan horretan lur eremua gorde beharko lituzkeela azpiegitura horren etorkizuneko beharretarako. Dena den Ezkio itsasoko alternatiba mahai gainean dago oraindik, izan ere azken urteetan Jaurlaritza eta Nafarroko Foru Erkidegoa aukera horren alde agertu dira. Testuinguru horretan bietako zein aukeratu baino lehen zundaketa lanak hasi dituzte. Iruña eta Ezkio itsaso loturaren zehaztasun teknikoa zein diren eta zer arkaitz mota dauden hobeto jakiteko egin dituzte zundaketak, Aralarko mendikatean. Izan ere alternatiba hau aukeratzekotan 22 kilometroko tunel bat egin beharko lukete Aralarren barrena eta ingurumen inpaktua ikaragarria litzateke. Horren aurrean herritarren kezka areagotu da eta Sakanako eta Goierriko zundaketa lanak bertan bera uzte lortu dute. Euskal Herriko panorama aztertuz 2 hamarkada baino gehiago daramate proiektuarekin eta oraindik asko gelditzen da amaitzeko. Euskal Herrikoaren gainegituraren zatirik handiena egina dago, naiz eta oraindik zati esanguratsuak egiteko dauden. Nafarroan aldiz atzeratuago doaz azpiegituraren eren bat amaitzera ere ez baitira heldu. Eta Lapurdiko zatiari dagokionean are atzerapen gehiago aurre ikusten dira. Frantziako azpiegitura batzordeak 2052ko iragarri du Bordele Tolosa Akize atxetaren amaiera. Gasteizko Eraztun Berdearen 19. oinezko itzulean parte hartzeko izena emateko epea irekita dago jada. Martxa hurrengo urriaren 8an burutuko da hirigune inguratzen duten parkeetan barrena 29 kilometroko ibilbidearekin. Izen emateko epea urriaren 4 arte egongo da irekita eta horretarako formularioa udaletxearen webgunean edo aurrez aurre gizarte etxeetan bete daiteke.
Azken egunotako ezbai helduta berriz aipatu dugu lerroburuetan. Ere Jaurlaritzak eskola garraioko zerbitzurik eza arintzeko ezoiko laguntzak onartu berri ditu. Adi jarraian xehetasunetara. Dokumentu bat betetzea besterik ez dute egin beharko, inolako dokumentu gehigarririk edo ziurtagiririk aurkeztu beharrik gabe. Familiek denbora tarte labur batean jasoko dute dagokien diru kopurua. Kopuru hori bizilekutik ikastetxera duten distantziaren arabera zehaztuko da, eta beste zenbait faktore ere aintzat hartuta, hala nola ikastetxearen ordutegia edo ikasleak eskolako jantoki erabiltzen duen ala ez. Zenbateko hori kalkulatzeko kontuan hartuko da administrazioak bere langilei laneko bidaiak egiten dituztenean ordaintzen dien zenbatekoa. Asteburu honetan bi eguneko kanpaldia egingo du ehun mugimenduak Donostiako Xert plazan etxe eskubidea aldarrikatzeko. Nabarmendu dute sistema kapitalistan etxebizitza ez dela eskubide bat, negozioa baizik. Horrez gain, Espainiako eta Frantziako estatuak etxeen lapurreta legeztatzen eta errazten dutela azaldu du mugimenduak eta etxe eskubidea bermatzeko irtenbidea Euskal Errepublika sortzea dela. Eta Donostiatik Iruñera salto, gaur goizean elkarretaratzea izan da Nafar Parlamentuaren aurrean hezkuntzako matrikulazio sistemaren gardentasun ezagatik. Leire Martinez lankideak azalduko digu jarraian arazoa zertan den. Nafarroako hezkuntza sare guztietako sindikatuek parte hartu dute gure gibelean dagoen parlamentuaren justo aintzinean egin den elkarretaratzean Jimeno hezkuntza kontseilariari haien boza entzunarazteko. Gardentasun falta salatu dute eta langileen ordezkari gehiago eskatzen dute barne eta kanpo komunikazioa hobetu dadin. Adibidez, errate baterako oso datu esanguratsua da iazko matrikulazio kanpainan 2.350 ikasle matrikulazio epetik kanpo izena eman zutena eskola garaian. 2021 hezkuntza departamentuak ikasleak onartzeko araudia aldatu zuen eta eragile kopurua murriztu zuen. Eta hortik dator sindikatuen haserrea. Kontua da, eskolaratze batzorde hauetan hartzen diren erabakiak benetan importanteak dira, ze matrikula bizi hori probablemente gero eta gehiago izanen da, eta hor, ez egotea sindikatuen ordezkariak edo sindikatu ordezkarien horien, bai, bagaude, baina sindikatuko ordezkari horien presentzia murriztea, uste dugu bidea ematen duela toki horiek opakuagoak izateko. Bada protestak izpiden, bada iragarpen berririk Bizkaiko ostalaritza elkarteren inmobilismoari aurre egiteko, ELA-LAB, Komisiones Obras eta UGTek greba ditu dituzte ostalaritzako langileak.
Hain justu elkarrekin Bilbao udal taldeak kurtso politiko berriaren gakoak azaldu ditu lehen udal plenoa baino lehen, bertan jorratuko dituzten gaien eta ikuspegien berri emateko turismoak nabarmen egin du gora azken urtean Bilbon, eta hori ostalaritzak deitutako greba deialdiarekin lotuz Xavier Jimenez taldeko kideak eredu kontua dela azpimarratu du. Eredu kontu bat da. Azkenean aberastasuna sortzen den turismo horren birbanaketa dagoen ala ez dagoen. Eta lehen aipatu duten moduan ez dago aberastasun horren birbanaketa. Udalak eta oro har administrazio publikoek inbertsio handiak egiten dabez, ekimen pribatutik datosan evento horiek finantzatzen, ala nola Turra, BBK Life eta bestelakoak, baina gero horrek daukozan inpaktu ekonomikoak banatzeko momentu horretan, ez dugu horren argi ikusten. Eta ostalaritzako beharginek hasiko da benen greba horretan ikusten dena da nola etekin horien birbanaketarik ez dagoen. Bestaetik lan gatazkez gabiltzala, vulkanizado zuloagak enplegua aldi baterako erregulatzeko aurkeztutako espedientea atzera bota du justiziak, eta handik ordu gutxira enpresaren zuzendaritzak 8 langile kaleratu ditu, ela sindikatuak azaldutakoaren arabera Bilboko gizarte arloko 5. epaitegiak joan den ostiralean epai hori berretsi eta ordu gutxira kaleratu zituzten langileak hain zuzen ere. Honekin kulturarlora salto urriaren 7an abiatuko da Nafarroako bertsolari txapelketa eta abenduaren 2an izango da final handia ernexetasunei. Heldu da Nafarroko bertsolari txapelketa, 46. 2 hilabetez Nafarroako lur berdeak, horiak eta gorriak zeharkatuko ditu. Bide horretan, euskarari eta euskarazko kulturari ekarpen mamitsua egin asmo dio. Nafarroako hainbat eskualde eta bazterretara edatuz. 29 bertsolarik eman dute izena aurtengo txapelketan. Eta behin, aintzin kanporaketak pastuta, 24 izanen dira Iruritan abiatuko den ibilbidean, eta Iruñan finituko den txapelketan. 4 final laurde izanen dira guztira, Iruritan, Dianan, historian lehen aldiz, Uharten eta Agoitzen. Azkenik, Iruñan jokatuko da finala abenduaren 2an larun batean, Anaitasuna kiroldegian. 8 bertsolari arituko dira bertan finala aintzinekoetatik sailkatutakoak. Beste behin ere, Nafarroko Bertsozale Elkarteak apustu egin du ahalik eta Nafarroko bazter gehienetara bertsolaritza eta euskal kultura eramateko, eta beste behin ere, txapelketak ekarpena eginen du bertsolaritzaren eskutik euskara zabaltzeko eta euskal kulturari bere ekarpena ere egiteko. Parte hartzailei dagokionez, 4 parte hartzaile berri izanen dira. Beñat Astiz, Bittori Elizalde, Eki Mateorena eta Fernando Ziganda. Eta baita txapelketan aspalditik parte hartzen duten bertze hainbertze ere. Aurten gainera, 4 txapeldun arituko dira. Julen Zelaieta, Julio Soto, Xavier Silveira eta egungo txapelduna den Saio Alkaiza. Final handia hortaz, abenduaren 2an Anaitasuna kiroldegian. Bada eguneko berriak ala, gaurkoan Jon Bernat Zubiri ekonomian doktore eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia, eta egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian gai ekonomikoak izpide ezaldu. Amabiterdiak pasata iritzi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jon Bernat Zubiria, EHUko irakaslea eta ekonomian aditua. Kaixo, Jon? Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik.
Duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete, ezta? Hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira, inflazioak eta interestasek gero eta indar handiagoz gora egin dute, eta igoerak pilatzen joan dira, eta gero eta pisu handiagoa dute familien aurrekontuan. Egoera hau ikusita zein da egiten duzun analizia? Bueno, atzo Espainiako INEk berrikusi deu 2021 eta 2022ko barne produktu gordinen datua, eta berrestu da aspaldin analistek esaten dutena, ez? Eskuinetik etorri da Espainiako gobernuaren aurkako erasoaldi etengabeko erasoa izan dela datu faltsuen gaineko eraso bat, ez? Eta nahiko altuagoak izan dira berrikuspen horiek aurretik iragarritakoak, baino gaur bebai Eusko Jaurlaritzak datu berriak iragarri ditu, eta berez ikusten dena da Euskal Herriko ekonomia Espainiako ekonomiaren atzetik dauela, barne produktu gordinaren hazkundearen ikuspegitik 0,3-0,4 hamarreko gutxien. Kontua da inflazioa eta interestasen bilakaera ikusita, egoera larria da, hori igual gurean ez Europako beste lekuetan bezain larria, ez? Inflazioko datuaren aldea oso nabarmena da, Espainiako gobernuak egindako politikaren ondorioz, eta gero, interestasen Europako Banko Zentralek egindako politika piromanoaren ondorioz, garestitzean ari da kreditua, eta hori ondorio larriak egin alditu, edo zeinean Donbaseko gerra dela eta ikusten duguna da egoera geopolitiko ez egonkorra, oin badago polarizazio, nazioarteko polarizazioa, eta batzutan horrelako testu ingurutan ekonomia eta enplegua kaltetzen da, baina edo zeinean eurogunea badeko bere gaitasuna baita aurre egiteko horrelako egoerari, bai politika monetarioen bidez, eta baita lerrokatze geopolitiko baten aldaketa sustatuz. Interestazak aipatu dituzu, izan ere Europako Banku Zentralak bere interestazak 10. aldiz jarraian igotzea erabaki du, ureguneko inflazioa geldiarazteko eta ekonomia gelditzen ari den arren, ezta? Hala ere aditu batzuk diote, neurri hori ez dela eraginkorra. Ez, Lagarde anderea badabil gasolina botaten zutean, ez? Eta berez, orain Alemaniako testuingurua ikusita, aurreikusi aldan politika monetario aldaketa bat, baina oraindik ere interestazak igotzen dabil. Interestazak igotzea, gogora dezagun, baditu bi ondorio nagusi. Bat da, kredituaren garestitzea, bai enpresa eta bai familientzako aurreko epeetan hartutako kredituen gaineko interesak igotzen direlako, interes variablekoak bereziki, eta gero bigarren ondorio bateko baita ere, da euroa bera garestitzen dela. Euroa garestitzen da, interestaz altuagoak izan da, mundutik diru gehiago etortzen da, horrek euroa garestituz, hori kaltetzen du esportazioak. Gaur, Eusko Jaurlaritzak, Eustatek iragarritako datua, ikusten da, azken hiruhilekoan Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako esportazioak 2,5 jaitsi direla, ez? Hau da, politika monetarioaren ondorioz, euroa garestitzea bada ona importazioetarako eta bada txarra esportazioetarako, eta kasu honetan Euskal Industria eta Euskal Sektore esportatzaileak kaltetzen ari dira nahiko nabarmen batean politika monetario oker honen ondorioz. Gainera batzuk diote, Europako Banku Zentralaren erabakiak langilei kalte egingo diela eta bitartean akziodunak aberastuko dituela eta datorren urteetan atzeraldirako bidea erraztuko duela. Ez dakit bat egiten duzun adierazpen horiekin? Bai, pandemia garaian Europar Banku Zentralak eta orokorrean Europar Batzordeak eta Europako agintariek egin dute norabide aldaketa edo salbuespen keynesiar epe bat, ez? Baldintzatu dira politika publikoak handitzea, osasun eta hezkuntzako gastuak handiek sortutako inflazio dela, eta ez familien gastuen etekina. Hau da, politika monetarista hauek, garai neoliberalan ohikoak izan direnak dira inflazioa lehenestea eta inflazioaren aurrean interestazak igotzea mugatzeko edo ekonomia otxitzeko, ez? Osteko. Zer gertatzen da, kasu honetan, ez da baliogarria, ze berez arazoa gaur egun izan da prezioen gorakada, kostuetatik etorri dana, eta batez be, zenbait enpresen salmenten
igoerarekin, elikagaien prezioen igoerarekin, etxe bizitzan prezioen igoerarekin, eta bereziki energia kostuen igoerarekin. Hori, gehiagizko etekinak sortzen ditu, oligopolio batzuen etekinak mugatzeko politikak behar ditugu horreri aurreiteko, eta ez familia eta enpresa gehien, enpresa txiki eta ertainen kalterako den politika monetarista hauek edo interestasak igotzea. Berez, marko ideologiko okerra duen Europar Banku Zentrala, independentea dana, kasu honetan, gobernuetatik ezin da baldintzatu, haien politika independentea da, edo politikarekiko independentea dela esan like, eta horren eragina da, beraien lehentasuna inflazioa izatea, politika okerra ekartzen ditu, eta berriro ere, aro neoliberal luze honen fase berri batean sartzen gaituela. Elikagaiak aipatu dituzu, izan ere, 2022an elikagaiak 15% igo ziren, eta aurten beste 10% igoko dira, eta batez ere lehorteak eta klimalaketak eragindako ustatzaren ondorioz, baina baita ere espekulazioen ondorioz, ezta? Bai, bada inflazioaren parte material erreal bat, kasu honetan, larrialdi klimatikoa, lehorteak, baldintza produktiboak direla eta elikagaia, oso oinarrizko eta beharrezko sektorea izan da, gaur egun merkatuaren menpeko uraren banaketa txarra, ustiaketa, kasu honetan, latifundioen bidezko ustiaketa, edo transgenikoak, edo horrelako arazoak sortzen dituen eredu primario bat, kasu honetan Euskal Herrian, Nafarroan eta Araban apurtxu bat, baina Bizkaian eta Gipuzkoan ja ez da geratzen kasi sektore primarioa, guzti zuntxitu da eta gaur egun oso eskasa da jarduera produktibo profesional hori, baina dozenean Europa mailan badeko dugu faktore produktibo material horiek lehorteak, aldaketa klimatikoa, uraren gabezia eta banaketa injustua. Baina gero badago, ja merkatu faktore hutsak edo banaketa faktoreak direnak baita ere, oligopolio baten kontrolpean dauden sektore primario horiek, kasu honetan haragia, barazkiak, produktu primarioak, lekalak eta abar, horrek sortzen ditu salerosketaren joku horretan, espekulazio askatasun bat dauela Europa liberal honetan, eta horrek eragiten ditu, 5-6 talde erraldoiak kontrolatzen dituztela prezioak, eta badituzte kasu honetan eskaria eta eskaintza joku hartan prezioak artifizialki igotzeko familia eta biztanleriaren gehiongaren kalterako. Eta hori badu erantzun politiko aukera argi eta garbi badala, prezio interbentzioa, merkatu erregulazioa, kasu honetan energiaren merkatuan ikusi duguna, adibidez, elikagaien merkatura ekartzea, eta ez egotea merkatu askatasuna, baizik eta danon onurako da merkatu erregulazio bat, adibidez, danon gutxieneko elikagai zazki bat bermatzeko prezio mugatze bat, edo baita ere prezioak eta tikaratago produktuen kalitatea eta tokikotasuna bermatzeko politikak. Elikagaien prezioak mugatzea aipatu duzu, baina gizarteari ere kezkara egiten dion beste kontu bat da murrizflazioa, izan ere gero eta ohikoagoa bihurtu da, produktu baten prezioa mantentzea, ezta, baina produktu horren kopurua murriztea. Orduan, eta gainera askotan, produktu hori murrizterekin batera prezioak ere gora egiten du. Eta horren aurrean adibidez Parisko gobernuak iragarri du hori kontrolatzeko, jarduera hori kontrolatzeko azarotik aurrera mugak edo jarriko dituela eta adibidez etiketak jarriko dituela hori azaltzen. Izan ere, gero eta ohikoagoa bihurtu da izan iparraldean eta hegoaldean praktika hori, ezta? Bueno, batzutan Frantziako gobernua alderdi oso liberal baten gidaritzapean egon arren, bada gurea Euskal Herriko gobernua baino askoz erregulazionista edo erregulazio gaitasun, erregulazio ohitura askoz altuagoa da, klibaz ideologikoak Frantzian eta Euskal Herrian oso desberdinak direlako, ez? Kasu honetan, bai, Macron gobernuak iragartzen ditu neurria erregulatoriak sarritan, pandemia garaian Amazon, por ejemplo, bere jarduera guztiz mugatua izan zuen, gurean askatasun osoz garatu den bitartean, edo, kasu honetan, adibidez, sektore primarioa babesteko, edo aurreko puntuan aipatutako elikagaien sektorea nekazari txikiak eta kontsumitzaileak babesteko politikak hartzeko ohitura
ibilbide luzeko ohitura dago Frantzian. Gurean Euskal Herrian ez bezala, askoz liberalagoa da Euskal politika eta Espainiar politika, Frantziako politika baino. Edo zeinean gaur iragarritako neurri hori sakonean ezagutu ezarren, emoten dugu etiketajeari buruzko zeo zerren baitan etorriko dela, zuk aipatzen dozun hori presio bat mantentzen dozu, baina kantitatea gutxitu, apurtxo bet, merkatu trampak egitea, eta berez, etiketajearen bidez, egoera batetik bestera aldatzen baduzu kantitatea edo presioa, hori etiketa handien bidez iragarri behar izatea, kontsumitzaile egunerokotasunean erostera doan goazen biztanleok ez eukitzeko trampa horien, ez izateko trampa horien kalteak, ez izateko kalterik. Edo zeinean, etiketajetik aratago beharrezkoak dira erregulazio sakonago batzuk, kasu honetan, presio erregulazioak beharrezkoak izan likelak, Europa liberal honetan zailak direnak, baina estatu batzuetan egiten ari direnak eta beharrezkoak direnak, hau da, mugatzea elikagaien presioak gutxieneko oinarrizko saski bat egoteko denon eskura eta ez egoteko pobretxe igoerak eta familia askoren hile amaierako arazoak. Leipatu duzu, ez? Familia gastuak izugarri igo dira, izan energiaren igoeragatik, edo elikagaien presio igoeragatik, baina ez da gauza berdina gertatu diru sarrerekin, ez da? Adekonerren txostenak emandako azken datuen arabera adibidez, 2022an soldata 2% igo zen aurreko urtearekin alderatuta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta egia da Nafarroan pizka bat gehiago igo zela, ez? 4,4%. Igoera horiek nola nahi ere, ez dute bizitzaren kostuaren gorakada konpentsatu. Bai, aro neoliberal luz honetan badaroagu tartaren banaketa horretan langileriaren atala gero eta murritzagoa izaten, ez? Lanpostuak gero eta kaskarragoak izaten dira, bere soldata basuagoko jarduera nagusiak izaten direnak zerbitzu, kalitate batzuko zerbitzuak, turismoa, aisialdiko jarduerak, monitoretzak, eta horrelako ostalaritza eta soldata basuko sektoreak izaten dira, eta, kaltegarriagoa da, larriagoa da egora Bizkaian, Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan eta iparralden baino. Kasu honetan, Bizkaia da, eta bereziki Bilbo, Euskal Herriko leku kaskarrena, soldaten jeitxieran ikuspegitik, pobreziaren gorakadarekin ikusita, eta sektore osaketa kaskarraren ikuspegitik. Edo zeinean, soldatak eguneratzeko garaia da, adibidez Espainiar politikan argiago da eztabaida Euskal politikan baino, kasu honetan gutxieneko soldatego da, pentsioak inflazioarekin bat eguneratu dira 8,3an, eta baita gutxieneko errentak, RGI edo Espainiako IMV-a, eguneratu dira inflaziotik gora. Orain bada garaia, bataz besteko soldatak eguneratzeko, eta kasu honetan hori egiteko tresna nagusia sindikatuen indar korrelazioa sustatzea da, eta negoziazio kolektiborako aukerak sortzea, ez? Azken lan erreformak bermatu ditu negoziazio kolektiboaren berme sektorialak eta tokikoak ez egotea enpresarien nahiaren menpe, eta hori gauza ona da, baina berez hori garatzeko beharrezkoa da sektore mobilizazio dinamikak, unitarioak izatea eta baita soldataren eguneraketa duina lortzeko helburuarekin. Nik uste dut bide horretan daudela Euskal sindikatuek, bai batak zein besteak, bai abertzaleak zein ez abertzaleak, eta espero dugu dinamika horren ondorioa izatea, adibidez orain Volkswageneko konbenio kolektiboaren eguneraketaren negoziazioa hasten da, edo kasu honetan konbenio sektorialeko borroka dinamikak abiatzen ari dira sektore publikoan, zein pribatuan. Orduan hori da soldatak eguneratzeko eta langileriaren gehiengoaren ez pobretzeko bide bakarra. Borroka sindikala eta negoziazioa, indar korrelazioaren ondoriozko negoziazioak. Eta langilez gabiltzala lanaren munduko analizia egiten duzue lanaren ekonomia saioan, Bilbo Hiria Irratiak, El Salto Radiok hor dagok eta Argiak elkarlanean. Dagoeneko 100 saio egin dituzue, 100 baino gehiago okertzen ez baldin banaiz, nola joan dira 100 saio horiek? Alpurtxo trampa egin gendun, ospatu gendun ungarren saioa berez 103 edo 104 asanean, baina oso pozik gaude, ondela ja 6 urte eta erdi hasi gendun Bilbo Hiria Irratia hor dago
eta argiaren arteko elkarlan bat, gero El Salto Radio gehitu da baita ere, eta gero eta gehiago plataforma desberdinetatik bideratzen dugu gure saioa, eta gure idatzizko testuak hor dago El Salton argitaratzen. Lantaldea bai berritzen joan gara, eta ospatxeko jai bat, edo saio berezi bat, zuzeneko saio berezi bat egin duen Euskal Sindikatuekin kafean txokian, eta orain 7. denboraldia prestatzen gabiz, eta laster saio berriekin hasiko gara. Ikasturte berria hasi da, orduan ikasturte berria baita ere zuentzako, urritik aurrera imaginatzen dut ikasturte denboraldi berriaren saioak egongo direla entzungai, ezta? Bai, normalean bi astean behin itzen dugu, prestatzen dugu apurtxu bet lantalde asambleario baten bidez, beti bilatzen dugu kanpo ekonomia eta langileen ikuspegitik egindako ekonomia parte hartzen duen herri mugimenduko jendea, edo unibertsitateko jende kritikoa, edo baita beste analistak, edo eragileak, eta beti egiten dugu baita argiako kasetariekin konexio bat, eta garai batean beste formatu batzuetatik gatoz, baina orain saio monografikoak egiten ditugu, orduan egun bakoitzean gai bat hartzen dugu eta ertz desberdinetatik aztertzen dugu. Lanaren ekonomia saioan, behin baino gehiagotan izpide izan duzue turistifikazioaren eragina, ezta? Eta gurean dakarren ondorio ez gainera. Tartean Euskal Erakundeek aurten urte honetan Frantziako turra sustatu dute, eta horrek lurraldea merkantilizatzeko eta munduko aberatzen esku usteko joera nabarmendu da, ezta? Bai, azken udaberrian tematu gara turismoaren inguruko gaiekin, 3-4 saio desberdin egin ditugu leku desberdinetatik gai hori aztertuz. Pentsatzen dugulako turismoa eta turistifikazioa badala Euskal Ekonomian eta bereziki Bilbo eta Donosti hiriburuen arazo oso larri bat. Enplegu kaskarrak sortzen ditu, enpresariak baita ere autoesplotazio maila handiko ostalari, komertziante eta barreko joera oso aldakorrak, sasoian sasoikoak, berez agian nabarmena da, politikarien aldetik makroekitaldiak eta horrelako turistifikazio joera sustatzen dela diru publiko asko hor gastatuz, baina gero inok ez du gure bere semea edo bere alaba izatea tabernaria betirako, nahiago dute ikastea eta beste lanpostu batzuetara jotzea. Orduan turistifikazioa baditu alde asko, baina Bilbon ondo ezagutzen dugu, Guggenheim efektutik zelako aldaketak egon diren, hemen ondoan egoten ziren ontziolak eta egoten ziren enpresa handiak eta egoten ziren lanpostu hon sindikalizatuak desagertuen ziren, ez bakarrik Bilbon, ezkerraldean zelako eskeleto industrialak geratzen diren, azken ontziola bebai itxita oin dela gitxi izan eta zer ipini dabe horren gaina makroekitaldiak egiteko zentruak, bek bat, edo baita merkatalgune erraldoiak. Hau da, turismo eredu kaskartze horren baitan, turismoa erakartzea izan dela asko politikarien helburua eta helburu oker bat da. Berez ez duelako ekonomia egonkor eta kalitatezko enpleguak sortzen. Orduan, pentsatzen dugu importantea dela hori zaratzea, analizi eta datuen bidez. Makroekitaldiak gero eta gehiago dira gurean, Euskal Herrian, baita musika jaialdi handiak ere, eta horrek herri kulturaren merkantalizazioa dakar. Egin duen beste saio bat, Josu Zabala, Ertzainakeko kidea, Bilbo Hiria Irratiko langile ohia eta kolaboratzailea, berak esan zigun, baina, eta beti zauzie ekonomia eta enplegua eta kulturari buruz ez da zuen inoiz egiten. Eta berak eukin dugu gogoa kontatzeko zelan, Ertzainak egin ditun lau kontzertu handi horietan, zelako arazoak. Guk ikusita gendun, alabedik egindako elkarrizketa batean hor zegoela ezin egon bat bere aldetik, orduan apurtxu bete amua bota gendun, eta saio bat egin gendun han, eta gauza asko kontatzen ditu, nik orain ezin ditut danak hemen errepikatu, gainera batzuk oso itxusiak direnak, ez bakarrik ekonomikoki, enpresan aldetik, zelako kudeaketa, bankuekin eta kate handiekin, eta baita politikarien aldetik, errekuperazio politiko gaitasun handia egondalako kontzertu haietan, Ertzainak beti borrokan, beti kontrakulturan, beti antagonismo erradikal batean kokatu dan talde bat, eta jende bat
de repente, kultura mainstream betiko agintariekin, danak etortzen dira bere seme-alabekin eta danak gara ertzainak zale, kasu honetan, ertzainak abestu duena. Eta edo zeinan, ertzainan kasutik aratago makroekitaldiek hori salatzeko bebai, ibilbide bat egin dugu baita hor dago aldizkarian, ez? Ez da personalizatu gaitik, baina biz lastur bezalako enpresa hondiek jasotzen ditu diru publiko asko, hau da, diru publikoa da neoliberalismoaren betiko kontua da, diru publikoa esku pribatu batan jartzen da, eta zuk herri festetan edo gaztetxe batean edo ekitaldi alternatibo bateak ez dozu inolako laguntzarik, eta horrelako Mundaka festival egin zan garaian bebai Mundakan adibidez, ez da bakarrik diru publiko oparo zornitzen dara, baizik eta baliabide publikoak, zerbitzu publiko jartzen dira Debalde, kate irratik, telebista eta irrati publikoan EITB taldean Debaldeko publizitatea jasotzen dabe, eta hori dana, azkenean, horrelako kultura hiperkontsumista, nahiko intrascendentea, egun bateko egoerakoa, nazioartera begira dauena euskal eta gure kultura begira dauena baino, eta hori salatzea bebai beharrezkoa da, kasu honetan, gure eredua beste kultura dalako, eta ez dinot bakarrik nirea, baizik eta euskal herriko joera, adibidez, herriko jaizetan, baita herri alternatiba, herriko eragileek sortutako kultura, hori da lagundu beharko zan, eta horreri eskaini beharko zioten, ez bakarrik dirua, baizik eta baita erraztasun publikoak, permisuak, horiek egiteko erraztasunak, trafikoa, publizitatea, eta hori da bi kultura, bi ereduen arteko talka argita garbi dagoelako. Azken batean, turistifikazioak 11 albo ondorio ditu, eta beste eragin bat bada ere, Euskal kostaldean dagoena, ezta? Hor bebai eskaini dugu beste saio bat, eta berez guk identifikatu dugu gendun gauza bat azken udal hauteskundeetan, Sopelatik Hondarribia arte, eskerreko gobernuak dira danak, Zarautz eta Donostik enduta orduan, klaro, esan gendun, zer dago, eta hasi ginen, EH Bilduko programak, baita plataforma independente asko daudelako, baita EH Bildu eta Podemosen arteko horretan, eta oso turismoaren kritikoa, gazteak herrian bizi eta lan egin alizateko politika, Plentziako alkatearekin adibidez egon ginen, Aitor Garagarza lagunarekin, eta berak bebai nahiko analista da, ez bakarrik alkatea, baizik eta beti joera analitikoak egin ditu, eta zelako politikak egin leiken Euskal kostaldean, Hondarribiatik, por ejemplo, dagoen plataforma bebai, etxe bizitza eta eskubide tokiko biztalen eskubideen gaineko programa oso argita garbi haukin da, politika itxetik ekitera zaitasunak egon aldiren, baina edo zeinan gure aurreikuspena edo gure nahia izan leike Euskal kostaldeko joera politiko berri honek sortzea Euskal Herri osoko aldaketa politikorako joera, berez eredu turistiko, kalitate basuko zerbitzu, makroekitaldi eta horrelako apurtxu bet herria saltzeko eta lanpostuak askartzeko joera hau bueltari emon behar datxo, eta horretarako behar da ez bakarrik ekonomikoki ehun produktibo berri bat sortu, baizik eta politikoki horreri bidea emoteko politika egitea. Eta bestelako adibide bat, Guggenheim Urdaibai bada, 20 milioi euro inbertuko dira diru publikoa izango direna horiek, eta gainera talde ekologistek salatu dute proiektu horrek albondorioak izango dituela biosferan, ez da? Bai, lehen da bizi, herri plataforma nahiko anitza eta sendoa, haiek ja diotez direla ez da ekologistak, baizik eta lurraldearen defentsan edo herriaren defentsako plataforma bat, ekologiatik aratago doan borroka bat da eta izango da, baina bai, abia puntua ekologikoa da, Urdaibai biosfera, legez babestutako nazioarteko itunen gaineko proiektu txikitzaile bat aurkezten digu Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kasu honetan, tokian tokiko borondaterik kontra eta tokiko politikari batzuen interesak ikutzen, baina edozeinean, lehenengo gauza esan behar dena da, Guggenheim Urdaibai proiektua, oraindik ez duguna ikusi paper baten gainean, baina hitzekin, iragarpen egin bidez aurre ikusten dena, ilegala izango dela, berez, ezin dela egin biosfera baten gainean horrelako eraikinik, horrelako
azpiegiturarik, kasu honetan kosta babesteko legeak, Urdaibai biosfera bera babesteko legeak, lurraldearen gaineko legeak, nazioarteko legeak, eta batez be, ingurumena babesteko legeak ez dira atzera bueltatzekoak. Azuk babesten dozun ingurune natural bat, ezin dozu gero kendu babes hori. Eta bueno, berez Gernikan eta Muruetan iragarri da museo horrek, sortuko ditu arazo asko biztanleriarengan, adibidez, masifikazioa eta turistifikazioa, kasu honetan etxe bizitzaren prezioaren gorakadak, eta gero, adibidez, beste gauza bat, uraren agentziak argi eta garbi esan zuen, egun batean agertu dana, eta gero inok ez du berbaiten, baina uraren arazoa dagoela bebai Busturialdean, ez dagoela ura Busturialdean, hainbeste jende berri hori erakartzeko, eta haien proiektua horretarako privatizatu zuten eskualdeko urpartxergoa, beraien proiektua da Zadorratik, Mungitik, ekartzea ura, kasu honetan, hotel berriak, jatetxe berriak eta turista berriei zerbitzu hori mona izateko. Orduan, bueno, desproposito bat da, eta ez pentsa erraza izango dutela, herri plataforma eta herri erantzun fuerte bat antolatzen ari da, eta, bueno, ez dira pasako. Google denbora barik gelditu gara, baina gai asko hauen inguruan entzuteko edo ezagutzeko lanaren ekonomia saioa badugu, gainera gainontzeko kapituluak eskuragarri daude online, okertzen ez bali manaiz, hor usten dugu orduan, eskerrik asko Jon Bernat Zubiria gurekin izatagatik, eta beste batera arte. Eskerrik asko zuei, Hamaika Telebistako lagun guztiei, eta aurrengo batera arte. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, hamaika.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Nik